Hola, Ane Etxeberria eta Jon Garate gara, Lea Artibai ikastetxean markinan gaude eta metrologia dimensionalean egiten duguzan aktibidadeak azalduko duguz. Hemen egiten duzuen lanak bi multzotan banatzen die. Bata da, barne formazioa eta besti kanpoko enpresentzako zerbitzu teknikoak. Neurketak bidapoduan egiteko oso garrantzizkoa da planoak ondo interpretatzea. Lehenengo daukegu neurgailu tridimensionala. Makina honek edozemata arazo konpontzen dituz, posibilitate asko dauzkatelako. Beren funtzionamentua ikusten dugun moduan, juten gara ikutzen pieza, programa aukeratuta ordenagailuan, eta informazio hori transmititu egiten da ordenagailura. Ordenagailuk kalkulo desberdinak egiten dituz, eta horrela emaitzak lortzen duguz. Aukera desberdinak daukez, makina honek, eta bata izango zen konparaketa kazen marrastutako irudi batekin. Gero beste aukera bat daukaguna izango zen CNC neurketa. Izango zen programa bat eginda gero errepikatu nahi dugu zen beste bider. Makina hau profil proiektorea deitzen da, eta da oso aproposa pieza txikiakin lana egiteko. Esate baterako hau bezalakoak. Egiten duguna da kolokatu hemen eta makinak amplifikatu egiten dau irudia. Eta horrela guk ikusik eginkez neurketa neurri desberdinak. Makina hau koordenada bateko neurgailua da. Eta oso aproposa da teilarrean aukitzeko eta puesta puntuek eta neurtzeko edo konprobatzeko. Gero aparte beste gauza batzuk egin daitezke makina honegaz, formak eta beste ezaugarri batzuk kontrolatzeko. Aparatu hau rugosimetroa da, eta neurtzen duena da gainazalaren kalitatea, pieza baten gainazalaren kalitatea. Kasu honetan, pieza honen kalitatea neurtzera goaz. Teilar baten daukegun oinarrizko tresna neurtzekoa kalibrea da. Kalibreaz lauerara egin leikez neurketak. Eta daukeguz digitala, hau ikusten dugun moduan, edo analogikoa. Tamainoak desberdinak daude. Normalena izaten da 0-tik 150 milimetrora. Gero daukagu mikrometroa. Mikrometroak zentesimak ziurtaten dituz. Eta da prezisioko neurgailu bat. Daukeguz modelo desberdinak, esate baterako zuloak neurtzeko, hemen ikusten dugun moduan, eta diseinatzen die ezaugarrian arabera. Gero daukegu goniometroa, angeluak neurtzeko tresna. Eta hemen ikusten duguna kalak joko bat, kalakin osatuta, eta gehien bat erabiltzen da kalibrazioak egiteko. Eta tailerreko neurketa batzuk egiteko bai. Laburbilduz hauek dira metrologia dimensionaleko gela baten erabiltzen diren makinak edo neurgailuak. Makina tridimensionala, profil proiektorea, koordenada bateko neurgailua, rugosimetroa, eta kalibre, mikrometro, angelu neurtzeko edo goniometroa, eta kalak.